Bermeoko EH Bilduko Jokin Lapasa eta Irune Ormaetxeak gogor salatu dute bai Bizkaiko Foru Aldundiak eta baita Bermeoko Udal Gobernuak gaztelugatxeren inguruan hartzen dituzten erabakiak. EH Bilduren hitzetan, EAJak alde bakarreko erabakiak hartzen ditu gaztelugatxeren gainean. EAJarentzat gaztelugatxe produktu turistikoa dela bakarrik esan du EH Bilduk. Eurentzat, EH Bildurentzat, zaindu beharreko ondarea den bitartean. Eta eragile eta erakunden arteko koordinazio organoa eskatzen dute. Eta hau aspalditi datorren arazo bata. Gaztelugatzen zelan hartuten dizen erabakizek, nok hartuten dauzen, eta ze irizpidekaz hartuten dizen horrek erabakizek. Eta horregaz bai gauz arduratute. Pentsaten du ez dauzela gauzek ondoitzen, bai ez bakarrik ez dauzela ondoitzen, sino batzuk erabakitzen dauela, herrizegaz, herrizek kontutan izan barik, eta hor dauzen, egon behar diren, berbie okin bidauien, erakunde eta elkarte guztizen berbie kontutan izan barik. Historia purbeteitzeko esan duten moduen, guk aspaldi, gobernaten gauzela, 2013an eskatuen kendun, Foru Aldundizeri, jakintze hori, biotopo ezala, eta hor, euren eskuetan zegozela, eskumen batzuk, hor plan integral bat egin behar zela. Momentu horretan, hasi ziren, kontrata zauien, olako borradore bat, bai kajoien geratu zen. 2015 berriro Bermeok Udala, alkate idurre dala, joan zan, berriro hori plan integral hori eskatzen. Dorduen, bai ikusi zauien, beharrezko edala, horra hasi ginen Foru Aldundiko Departamento ezberdinikaz konbertsazioak eta biarritzen, eta 2018 zen, edo harina uste honik apurbet harina, eskatu utzien Deloitte enpresiri hor ekintze plan bat eitzeko. Bueno, kristolako totxo bat egin zan, ekintze plan bat, hemendakote resumen bat, eta ikusko dozuen moduen, hanbeste ekintze dauz, pilo bat ekintze, eta Bermeoko Udaletik ikusi genduen alanda guztiz be, gauze batzuk, gure ustez ez zeuden dela guztiz ondo, ez da, bermiotarren ikuspuntutik. Eta horrek zeintzu gauzek ez ziren egon gure ustez ondo, beste gauze faltan botaten genduzen. Batez be, hor berbaitzen zauen, Bizkaik baltzorra zela, zelako turismo ereduetaz berbaitzen zauen bertan, eta leku eder bat ala, bizitagarrize, bai ezke guretzat, bermiotarrantzat, gaztelugatz ez da bakarrik leku politbet bizitzeteko, guretzat ondarie da, kultura da, gure izakerigaz eta gure historizen garrantzitsua izan den leko bat eta garrantzitsu izaten jarraitzen dauen leko bat. Azken legealdi honetan sartu garen, berrio garenak udal kudeaketako arlo honetan, guztiz harrituta geratu gera, ze kudeaketa mota, ze informazio falta, ze gardetasun falta, ze kudeatzeko estilo antzinekoa, opakoa, topatu dugun gaztelugatxeren inguruan. Benetan zurtute, geratu gera nahiko desilusionatua eta bintzat gu daukagun ikuspuntutik oso urruti dagoena. Orduan, saiatuko nahi zentratzen Iruneren aritik jarraitzen ze gobernantza eredu sustatu dugun, o ze gobernantza eredua ikusi dugun azken urte hauetan, legealdi honetan, eta baita ere informazioa eskatu dugun orduan ze zailtasun eta ze oztopo aurkitu ditugun. Orduan, hasiko ginateke maiatzaren bostean, 2008ko maiatzaren bostean lurjauziaren inguruko informazioa eskatu genuen, aldundian, geologoen txostenak, zeuden informe desberdinak, zituzten informazio eta txostenak, eta ukatu zizkigute zuzenean ez zegoela inongo txosten eta informaziorik une horretan. Ondoren, maiatzaren 28an, osoko bilkuran baita ere, galdetu genuen, Bermeoko Udal Gobernuari, azkenean, zalantza ugari ditugulako hemen kompetentzien inguruan nor dituen ardura gaztelugatzen, badakigu gaztelugatxe bermiotarra dena, baina badago dekretu bat biotopoa kudeatzen duena eta bertan aldundia jartzen du dela kudeatzaile bakarra. Bai Bermeoko Udalarekin eta Bakioko Udalarekin kudeaketan. Gero aurrerago komentatuko dugu, badaudelako beste biotopo batzuk, berriagoak, Bizkaian, eta beste kudeaketa eredu batzu dituztenak. Askoz irekiagoak, askoz parte hartzaileagoak, herri mugimenduei ateak irekiten dizkietenak, eta aurrerago azalduko dut, eta aurrerago ere baita
zentzu horretan eskatuko ditugu neurriak bai udalean, bai aldundian eta baita jaurlaritzan. Orduan, maiatzaren 28an, udalari ere galdetu genuen, aber nola zegoen Gaztelugatxeko egoera, eta handik ere esan ziguten egoera txarra zela, baina ez zegoela, minutu irresultau, ez zegoela informazio gehiago. Itxaroten jarraitzen genuen, baita ere eskatu genuen gunera bisita bat, segurtasun neurri guztiekin, geologoekin, basalanekoekin, behar zen jende guztiarekin gure segurtasuna, o bisitarien segurtasuna bermatzeko, eta baita ere ukatu ziguten bisita biotopora. Zer gertatu da? Badirudi, orain aurrerago azalduko danez, egoera hobetu duela eta bisitak egin daitezkela. Udal gobernuak egin ditu bisitak, baina gutaz izan ginela lehenengoetakoak baimena ofizialki eskatu genuela, ukatu zigutenak, orain gutaz ahaztu dira bisitatu daitekeen unean.